Lanki kuadernoetan saiatu gara arreta jartzen esperientzia konkretu bati kokatzen den Norvegiako demokrazia industrialaren tradizioan. Iruditzen zitzaigulako ematen zituela hainbat pista erabilgarriak izan zitezkenak kooperatibentzako. Eta egin du elkarlanean Norvegiako bi ikerlarik, Johan Elverno eta Trond Haga, eta David Greenwood estatu batuetako ikerlariaren gidaritzapean. 3 urteetan zehar egon gara elkarrizketetan, saiatuz intuizio batetik abiatuta, bi esperientziak demokrazia industrialak Norvegian eta esperientzia kooperatibak Mondragonen bazituztela elementu amankomunak, baina era berean bazeudela desberdintasunak gauzak kontzeptuak ulertzerako moduan. Parte hartzea nola ulertzen dugun, gobernantza nola ulertzen dugun, demokrazia nola ulertzen dugun. Gure lan izan da nagusiki saiatzea ezarri marko amankomun bat, zeinetatik abiatuta eroso sentitzen ginen esplikatzeko bai demokrazia industriala, bai Mondragoneko esperientzia kooperatiboa. Zertarako, bokazioa da elkarrengandik ikasteko aukerak identifikatu eta oinarri batzuk jartzea. Esan bezala, kuadernoan arreta jarri diogu esperientzia zehatz bati, laguntziola bat, bere garaian hemengo kooperatibak bezala, bere inguruko komunitateari oso loturik jaio zena, gaur egun multinazional baten parte dena, esperientzia arrakastatsu bat, baina era berean mantentzen duena bere hasierako konpromiso du bokazio hori lan eta kapitalaren arteko harremana modu desberdinean ulertzeko. Saiatu gara ahalik eta modu hurbilenean idazten, liburuaren helburua da esperientzia hori bertako kooperatibistei hurbiltzea. Iruditzen zaigulako hemengo kasuan badugula zer ikasi, zentzu batean bereziki, Norvegiako demokrazia industrialak arreta asko jartzen dio langilearen ahalduntzeari bere lan lekuko parte hartzetik. Iruditzen zaigu alde horretatik esperientziak balio gaitzakela, hemen hainbat eztabaida eta garabide posible esploratzeko.